Egunon, Amorebieta Etxano kulturaren, aisialdiaren eta herritarren arteko alkargunen aldeko apustu sendoa egiten jarraitzen dau. Bide horretan, pos handiz aurkezten dugu gaur Landalan jaia. Udalerrian lehen aldiz ospatuko dan ekimena. Lehen edizio honek berezitasun handia dauka. Izan be, Landalan jaia ez da jai egitarau barri bat bakarrik. Herritarrak alkartzeko, partekatzeko eta alkarregaz gozetako sortutako espazio barri bata. Gure udalerriko kultur eta aisialdi eskaintza aberasteko jaio da. Eta aldi berien, belaunaldi ezberdinen arteko harremanak sustatzeko eta komunidade sentimendua indartzeko aukera eskaintzen dau. Ekainaren 27an data hau aspalditik gatoz esaten, Jauregi Barriak hartuko dau Landalan jaiaren lehen edizioa. Jaia eguerdian hasiko dau Dabarri dantza taldearen emanaldiagaz eta hortik aurrera egun osoko programazio zabala eskainiko dau. Egunean zehar food truck gunea egongo da. Eta horregaz batera rokodromoa eta egurrezko jolasak martxan egongo dira. Aurrek zein helduek elkarregaz gozatzeko espazio bihurtuz. Programazioaren barruan, ipuin kontalarien saioak ere izango dira. Eta arratsaldean Eneko Martinez magoak 2 emanaldi eskainiko ditu publiko guztientzat. Gainera, jardunaldiko une berezietako bat Zornotzoriaren banaketa eta oroigarri ekitaldia izango da, non Anita Marabilla Santzarki konpainia omenduko dan. Max sarietan lortutako aitortzagatik eta euskal kulturaren alde egindako ibilbideagaitik. Musikak ere protagonismo handia izango dau egun osoan zehar. Eguerdian, Mikel Urdangarinek emango deutzo hasiera kontzertuen egitarauari. Arratsaldean, Zeineak Bizkaia taldearen txanda izango da, eta ondoren Zornotzako musika bandak aurtuko dau lekukoa. Egunari amaiera Olaia Inziarteren kontzertuak emango deutzo, jaia borobiltzeko. Eta udaletik, argi dugu kulturak eta aisialdiak herriak egiten dabezela. Herritarren arteko harremanak sendotzen dabez. Udalerriari bizitasuna emoten deutzie eta alkarregaz bizitzeko espazioak sortzen dabez. Horregaitik, Landalan jaialako ekimenak balio berezia dabie guretzat. Izan be, herritarrentzat pentsatutako proposamena da. Parte hartzea, kultura eta gozamen partekatua erdigunean jartzen dauana. Amaitzeko eskerrak emon gure deutzedaz, ekimen hau posible egin daben pertsona, eragile eta erakunde guztiei. Bereziki, Bizkaiko Foru Aldundiari erakutsitako lankidetza eta konpromisoa gaitik. Eta zelanez, gonbidapena luzatu gura deutzet Zornotzar guztiei ekainaren 27an Jauregi Barriara hurbiltzeko. Landalan jaia lehen aldiz alkarregaz bizitzeko, kulturaz, musikaz eta aisialdiaz gozatzeko eta egun berezi batez disfrutatzeko aukera paregabekoa izango da. Gaur, alkateak esan dauen modura kulturaren aldeko lankidetza barri baten aurrean gagoz, oraingoan Amorebieta Etxanoko udalagaz. Udalerri honek erakutsitako konpromisoa eskertu gura neuke, lehenik eta behin tokiko talentua bultzatzeko egindako apustua eta kultura inklusiboaren alde etengabeko lana egiteagatik. Benetan, eskerrik asko eta zorionak. Izan be, hemengo ikastetxe baten jaiosan gure proiektu kutunetako bat, Zeineak Bizkaia Rock Campusa, Lauazeta ikastolan sortu eta bertan hasten ari dan ekimena, alkateak aipatu dau, proiektu hori gazteen artean bokazio musikala sustatuteko jarri genduan martxan, Zeineak alkarteagaz batera, eta udala zein Lauazeta ikastola beti egon dira prest talde motorra osotzeko eta ekimen hau aberasteko. Guretzat, jarrera eta prestotasun hori funtsezkoa da proiektuak sendotzeko eta hasten jarraitzeko. Y en esta ocasión, el Ayuntamiento de Amorebieta Etxano vuelve a apostar por el joven talento local y va a contar en este festival con Zeineak Bizkaia Rock Campusa para incluirlo en un evento que saca la cultura a la calle, que la hace accesible para todos y para todas. Un nuevo evento que trata de conquistar nuevos espacios para acercar las disciplinas y propuestas artísticas a un público más amplio. Así, Landalan convertirá un espacio tan especial como Jauregi Berria en un punto de encuentro para la cultura, para el ocio, para la convivencia, a través de un programa que abarcará
todo el día, ya nos lo ha adelantado la alcaldesa, donde la música, la cultura y el ocio se darán la mano para reunir a un público diverso y acercarlo a la cultura. Horregatik, azpimarratu gura dut erakunde lokalen babesa funtsezkoa dela. Zeinak Bizkaiarro kampusalako proiektuetarako, kasu honetan, baina beste asko bai bultzatzeko. Udalak landa landen parte izatera gonbidatu dauz, eta, importantea da, ezta? Gure gazte talentua bultzatzea eta espazioak sortaraztea. Horrek ilusio berezia egiten deusku eta erakusten dau, kampus horretan sortutako sareak askoz haratago doazela, bizirik jarraitzen dabela urtean zehar, hasten dirala, bebai profesionalki, eta parte hartzaileei batzen dauzan pasioa partekatzeko aukera emoten deutzela. Musika, aukera barriak sortzen dirala. Lan lako ekimenek agirian usten dabe Bizkaian kultura bizirik dagoala. Hirigunetatik eta kultur espazio edo eraikinetatik kanpo be badagoela, zer ikusi, zer entzun eta zer bizi. Eta erakusten dabe ganera gure lurraldeak kultura jasangarri parte hartzaile eta inklusiboaren alde lan egiten dauela. Horregatik, alkateak egin dauen modura, gonbidapena argia da. Goza daigun, Amorebietan, txanon, lan, jaialdiaz, familian, kuadrillan, edo bakarka, kalean, alkarregaz, eta kulturaren bitartez, gure herriak aberazten jarraituteko. Eskerrik asko danori.